Urte asko dira, eta hizkuntzari begira jarrita orain, euskera dagoen egoeran dagoela iparraldean, eta kinka larrira darama hizkuntza egoera honek, hau da, edozein ikuspuntutatik begiratuta ere, bere baitan duen kulturaren zati den heinean ez gehiago zaintzea, ez da oso ulerterreza. Bueno, nik hasteko adosten dutan politika da, beraz, jendek beren nahitarat etor ditezen euskarari buruz. Baina aukerarik ez badute? Badute aukera. Ez askimenturaz. Baina, ni nago Euskararen Erakunde Publikoaren lehendakari, kasik bi urte beteko ditut. Eta, ez da bakarrik nire lana, nire aintzinekoen lana da ere, beha dezagun bi ardaz nagusi baditugu. Bat, transmisioa eta bestia sozial arloetan kokatua, beraz Euskararen baliapena, transmisioari begira. Lehen biziko aldikotz, eskola publikoetan heldu den sartzian, 5.150 haurrek segituko dituzte euskarazko erakaskuntzak. Ikastoletan 2.600 eurik. Sare katolikoan 2.000 goiti. Hor gira, biziki hurbil, 10.000 haur baititugu, ehunetarik berroi euskaraz ikasten dutenak. Eta nombre hori emendatuz doa. Jadanik iparaldeak dituen eskolak. Horietarik ehunetarik 60 eskola elebidunak dira edo immersio sisteman direnak. Beraz, guk kudeatzen dugun eta kudeatu nahi dugun politika da lurralde osoari dedikatua. Ez dut egan nahi, ez dela problemari, bai badira problemak. Eskola publikoetan lehen mailatik kolegiotarat pasatzean. Haurrak galtzen ditugu. Eta gehiago oraino kolegiotik liseorat pasatzean. Baditugu arrazoak, ikastolek badituzte, ni hasteko biziki satifos nago hezkuntza nazionalak eta sehaskaren arteko hitzarmena lortu baitugu. Eta hori Euskararen Erakunde Publikoaren gerizapean. Beraz, horrek 3 urterentzat, zonbait prozedura eta finkatzen ditu, bai eskolak idekiak izan ditezen, eta aipatia da ere hitzarmen hortan, hezkuntza nazionalak lagunt lezakela, liseo baten eraikitzen. Eta partikulazki, lehen biziko aldikoz, sehaskako liseo horrek ukan lezake profesional mailako erakaskuntzak. Beraz, orai gaztek ikasten ari dute eskuara. 5. inkesta soziolinguistikoak erakusterat eman du, jende xaharrek mintzatzen dutela euskara, baina maleuroski, poliki badoatzi. Eta hor, gazteek ikasten dutela euskara, baina tartean, horgo belaunaldiak ez duela euskara mintzo, eta beraz, hori behar da poliki euskaldundu, baina partikulazki konzentratu behar ditugu gure indarrak gazterian eta lehenik haurtzaroan. Eta kausitzen balin badugu, lehen mailatik kolegiorat pasatze hortan haur gutxi galdadin eta kolegiotik liseorat eta gure politika hori hedatua izan dadin lurralde guzian iparaldea euskalduna izan da.